cero. Kaixo, Mari Domingi. Neguko solstizioan, gure arbasoek, abenduaren 24ko gauean, enbor handi berezi bat, erretzen zuten tximinian. Olentzero, edo egu berri enborra deitu izan zaio. Eguzkiaren jaiotza, ospatzeko egiten omen zuten. Ha, ha, bai. Ai, Maritere, Maritere. Zenbat pasadizo elkarrekin, hei! Zenbat ez, ne? Eman didazun gaur, Kasilda. Eskerrik asko! Kapoiak ere baditut, arrautzatxu egin, eh? Bihar meriendatzeko, botella ura egin! Errege zagarra, txori zagarra, errezi zagarra, urte bilaun, urte bitxiki, moko, mozolua, potzolua, San Juan eta Salinazio zagarra! Zagar tarte edera prestatu behar dut gaur ba. Ui, tarrautzak? Arrautza falta? Olentzer hori eskatuko dizkiot! Olentzero! Onantzaro! Orentzaro! Onontzaro! Orentzaro! Kalerre! Emakume hau beti garrasika ibili beharra ere. Ekarri nio manigiaz mugikor berria, baina... Zer nahi den? Arrautzak? Ba, etorri, ahi bila! To, gazta zati ederra, Olentzero! Eskerrik asko, Mari Domingi! Horrela gehiago aguantatuko din, hemen ba, eskatutako arrautzak! Eskerrik asko, gabon gauerako, zagar tarta ederra prestatu behar diak! Gabon gaua! Azkar pasatu da urtea! Opari bila joan behar dina! Ba, nire txera eskututza pila, bidali zidatek, irera? Ez dinat, begiratu ere gino oraindik. Begirazak, begirazak! Gurera ere, sakubete karta iritsi den! Begira! Hola, Josemari! Amaia! Ai, Peru! Zadam! Osteizka! Amona Mari Carmen!